Katalunia dela eta ez beste inor, Kataluniako herritarrak direla eta ez beste inor, beraien etorkizun kolektiboa erabakitzeko gaitasuna dutenak. Beraiek direla. Da etorkizun hori marraztu alizateko, erabaki alizateko eskubide osoa dute, eta gero gauzatu alizateko jakina bakarren batekin negoziatu beharko dutela. Bakarren batzuekin negoziatu beharko dutela. Baina jatorrian berdintasunaren printzipioa, berdinen arteko harremana errespetuan oinarritzen da, edo ez dago etorkizunik. Horregatikan hoxe izan da gure osoko zuzenketaren zioa. Sartzen da eta gordetzen du gorde behar duen guztia. Kataluniako parlamentartan, saio hartan, erabaki ziren gauzak eta erabaki etzirenak ere, baina gua jardun politiko bat izan zen. Eta guk, orain baino lehen ere esana daukagu, pentsatzen dugu harreman politikoak, elkarbizitza politikoa atxikimendu librean oinarritu behar dela, ez batasun behar duan, eta hori gauzatu alizateko berriro, berdintasunean jokatu alizateko arauak dauzkagu, edo elkarrizketak ez du bide luzerik izango.